Euskal Herriko 28 eragile politiko, sindikal eta sozialek bakebidean aterabide demokratikoen akordioa izenpetu zutenetik. Hilabete hauetan, aro oso bat betu Gernikako akordioak. En los últimos meses, el Acuerdo de Gernika ha desarrollado una gran actividad socializadora. Hoy vamos a presentar los frutos de esa socialización. Aurretik baina, oholtzara deitu nahi ditut, irailaren 25ean Gernikako akordioa sinatu zuten eragile guztiak. Aurratu zaitezte mesedez, Euskal Herritarron eskubideen eta mundu mailan giza eskubideen ikur den Gernikako herriak gorde zuen akordioa. Gaur, Gernikako alkate Jose Mari Gorroñoren eskutik hemen dugu egun horretan sinaturiko akordio originala. Gernikako akordiora batu diren sinatzaile berriak izenpetu dezaten. Aurrera, Jose Mari. Gaurkoan, bakebidean aterabide demokratikoen akordioa sinatuko duten eragileak. Zutik.
Sasoia. Memoriaren bidean. Lau haizetara. Kontseilua. Komite Internacionalista. Esker gogoa. Eusko Sozial. Euskal Komunistak, PDP. Esai. Emakume Internacionalistak. Egan. Bizigai. Askapena. Arabako emakumeen asanblada. Anitzak. Andere Vidal. Anai Artea. Eta azkenik ahaztua.
etengabe hasten ari da. Gaurkoan, odoltza gainean dauzkagunak ez dira ordea atxikitu diren bakarrak. Herriz-herri dozenaka dira batu zaizkiegun eragileak. Eta jarraian, bideoa ikusiko dugu.